Ezagutuko ditugu gaurko lagunak? Ea begiradan zer ikusten diegun? A ber... Beti gogoratuko dut hegazkin hartan negarre zeuan kubatar bakarra nintzela. Guzti hori eta gauza gehiago komentatzeko gurekin Maialen Rodríguez. Arratsaldeon. Kaixo. Apa, Maialen. Ongi etorri. Eskerrik asko. Ongi etorri. Maialen, galderak pare bat dekot. Zuretzako, bale? Zenbat urterekin etorri zinen Euskal Herrira eta zergatik erabaki zenuen Kuba uztea? 18 nituela etorri nintzen Euskal Herrira, eta nire bizitzan jadanik erabakita zegoen gauza bat zela esan daiteke. Bai, nolabait txikitatik entzun nuen behin eta berriz egunen batean etxera itzuliko gara, etxera itzuliko gara, eta automatikoki egin nuen gauza bat izan zen, pauso bat izan zen. Eta abanan zeundela, euskararekin harremanik izan zenuen, ezagutzen zenuen, hizkuntza? Bai, etxean ez genuen euskaraz egiten, gurasoak erdaldunak direlako, baina euskal komunitate batean murgildutan nengoen eta han bai, ulertu gabe bada ere euskara entzuten nuen maiz. Eta euskara bera Euskal Herrian ikasi zenuen gero? Hori da. Prozesua nolako izan zen? Etortzea bezain naturala. Etorri bezain prontoso argi neukan euskara ikasten hasiko nintzela, eta hala izan zen urte horretan, uda amaitu bezain pronto, euskaltegian izena eman nuen, eta Amara Berrikoa ekan, arrezkeroztik, etxean bezala. Kuba eta Euskal Herriaren arteko kulturen arteko desberdintasun handia dagoela, esango zenuken nola bizi duzu desberdintasun hori? Bai. Kuba ezagutu baduzue, bai, aldea ikaragarria da, pentsa Karibetik Europako txoko zarrenetariko batera egineko saltu hori erraldoia izan zen, baina bi kulturen arteko hibrido bat izan nintzenez, jaio nintzenetik nolabait hori, kamuflatuta pasa dut bideo horretatik eta nahiko ongi daramadala esango nuke. Hala ere agian zerbaitetan eragingo zizun ez da? Behin onera etorrita, ez dakit, zailtasunik izan duzu zerbaitekin? Bai, hainbatetan. Bai, nolabait, nahiz eta etxean jaso hango kultura desberdina zara, zentzu guztietan. Eta kalean jasotzen duzuna, gehi, eskolan jasotzen duzuna, gehi, auzoan jasotzen duzuna, hor sortzen da gizaki desberdin bat. Eta ona etortzerakoan konturatu nintzen zein desberdin nintzen. Adibide bat jartzearen, zu Bilbotarra zarenez, sekulan ez dut ahaztuko, Bilboko metroan sartu nintzen lehenbiziko aldiz, jendea agurtu nuela. Eta mundu guztiak galditu zen niri begira, hola, betzekiten, abesteko asmoa nuen, edo diru askatzeko asmoa nuen, etzekiten. Eta orduan nire amaren lagun bat, ondoan neukana, justu esan zian, ez hemen jendeak ez du elkar agurtzen, garraio publikoan, eta hori oso kulturala den zerbait da. Eta horrelako anekdota, mila. Horri ikasi beharko nuke orduan zerbait, ez da, elkar agurtzeak kalterik heliukelako egingo. Zer da faltan botatzen duzuna, Kubatik? Bitu, bertako alaitasuna, bertako giroa, etengabean musika entzutea. Nik entzuten nuen musika eskolan, auzoan, denbora guztia musika entzuten zen. Bai, hango elikagaiak ere, faltan botatzen ditut. Bai, beti saiatzen naiz, antzeko zerbait prestatzen hemen, baina, Bai? Osagaiak desberdinak diren ez ere. Adibidez zer, saiatzen zara prestatzen, zeri eusten diozu? Ez naiz oso sukaldari trebea. Esan beharra dago, orain dela 2 urte edo hasi nintzela bakarrik bizitzen, eta hor, ja, sukaldean sartu bezen pronto esan, hemen ikasin behar da zerbait, bizirauteko badare, soiek arroza, txuria prestatzen nuen. Baina gaur egun, hasi naiz poliki-poliki berreskuratzen han jasotakoa, eta ez dakit nola lortzen dudan, baina orain dela gutxi Kubako lagun bat etorri zet bisitan etxera, eta ark esan dit, Maialen, nola egiten duzu, Europan gaude, osagaiak erabat ezberdinak dira, eta Kubako zaporea atera duzu sukaletik. Ez dakiko nola egin duzu, baina... Zure ustez, jatorrizko kulturak zer egin du gure identitatean? Badu pisu handia, bai, jatorrizko kulturak. Azkenean, bai, etxean jasotzen duzuna, gehi, hori, eskolan edo auzoan jasotzen duzuna, horrek sortzen du nola baitzu zarena, eta hori da zure oinarria, bai. Erakusten dizu egunero nun zauden errotuta, nola sentitzen zaren eta ze sentitzen duzun, ongotasun hori sortzen du. Eta
eta hori betirako barnean izango dugun zerbait izango da. Horrela proiektatuko gara bizitzan. Herriminik sentitzen duzu? Nola ez. Bai? Nola ez. Eta herrimina bada gainera txikitatik ezagutzen dudan gauza bat, etxean bizi izan dut, baina gurasoen aldetik. Eta ez nuen ulertzen, bai, banekien zer zen, eta ikusten nuen hor bazela sentimendu potente bat, senda ezina, nolabait, eta exagerazio gutxa iruditzen zitzaidan. Bai, ez jakintuasunetik abiatuta exagerazio gutxa iruditzen zitzaidan. Bizi izan ez duenak nekez ulertuko duzinez zer den herrimina, bai? Euskaraz hitzak argi adierazten du mina sentitzen dela, eta gainera galegoz morriña hitzaren hasierako parte hori aztertu ezkero ikusten dugu zer erlazionatuta dagoen heriotzarekin. Nolabait exageratu gabe, baina bada gure barnean etengabe minez hiltzen ari den zatitxo bat. Bai. Beraz, bertako lagunekin edo familiarekin harremana mantentzen saiatzen zara? Bai. Lagunekin uneoro naiz harremanetan, zorionez. Bai, hori ez dut galdu, bai Kuban bizi direnekin eta baita Kubatik kanpo bizi direnekin ere. Ez da zoragarria da. Eta zoragarria da.